Eta bosgarren domekia ospatzen dugu, ja, uda maitzen dau, osta bere geure bizitzara voltaten gara. Gureko bizitzan gure gora berakaz eta guztiz. Baina, Jangoikoaren berbi erakutsiko duzku nolakoa izan behar da gure bilbidea. Nondik hartu behar dugu indarrak mundura joateko. Bai sakramentutik, bai Espiritu Santoen bidez hartzen dugu indarra. Eta horretarako jakin behar dugu Jangoikoaren asmoak eroan behar dugule, aurrera behar dugule. Jakiteko be, Jangoikoaren asmoak ez direla geuriek. Batzuta igual ez deko gogorik ezer egiteko, edo ez zebez egiteko. Esa terriblea. Hala eta guztiz ere, gagoz deituta Jangoikoaren asmoak beteteko, maitasunezko amoak direlako. Eta bertan dago, jauna deitzen deutsosanen kantik. Ekintzen bidez irakurgaian, otoitzen bidez salmoa, dana batute mundura joateko. Mundura joateko gagoz deitute, niretzat bizitzea Kristoa dalako. Erromatarrei egindako gutunetik, Filipotarrera. Baina mezua bera, geure bizitza Kristoa da. Kristogaz bizitzen dugu eta Kristoren bidez jarraitzen dugu gure bizitza, gure ekintzak. Eta evangelioak ikusteko, dano gauz dituta, Jangoikoaren eskuzabaltasuna hartzeko. Baina ez gauz dituta esateko Jangoikoari, honeri gehiago eman deutsozu, edo besteari gehiago. Ez, Jangoikoa etorriko da, eta bakotxa bidoguna emongo uzku. Baina horretarako sakondu behar dugu gure bidea. Sakondu eta bizi behar dugu gure bidea. Eta gure ibilbidea. Honetan, agertzen da susmoa, maitasunaren susmoa, bai, evangeliotik hartutakoa, baita be, Aitzineko Testamentutik hartutakoa, Itun Zaharretik hartutakoa. Non dago legearen osotasunean, maitasuna. Jangoikoa, baina baita be lagunurkoa be. Jainkoa maitatzea da, gizakia maitatzea da. Gurasoak bere seme-alaba bagaz egiten dauan moduan. Jangoikoa bihotz maitatzea, arima osoz maitatzea, indar guztiz maitatzea, buru osoz be maitatzea. Bihotza, arima, indarrak eta burua. Ogamen bera be, amen agertzen da. Ogamena baita gure arima eta gure bihotzaren sarritan joaten sana. Lagunurkoari norbera bezala deitzea barriro agertzen da. Argi eta garbi, Jangoikoaren maitetasunaren artean handago. Ezin dugula bereizi Jangoikoagaz daukagun harremana eta lagunurkoagaz daukagune. Samariarnaren parabola be agertzen da eta esaten duzkune. Nolakoa da neurrile maitatzeko. Hauze da barrionaren zabaltzaileak izatea. Onartu behar dugu, Jangoikoaren aginduak beteteko, betiko bizitzara iristeko, baina ezin dugu esan, betiko bizitza eta etorkineko bizitza nahaztie. Betiko bizitza bataiotik ja gagoz bizitzen, bataiotik be gagoz sakontzen. Gure eguneroko bizitza, sakramentuen bidez gagoz etiko bizitza sakontzen. Eta beti Jangoikoaren bozera maileak izan behar gara. Gaineko otoitzonetan, izkintzen aurkezpena da, aurkeztu dugun doeak onarteko eta bere gainean hartzeko esaten dutzagu jaunari. Haren bidez zeruko sakramentuak gure bizitzak izan daitezan. Eta horrela, zeruko ondasunak eskuratu alditzagun. Jaso, errukitasuna handiaz zure herriaren doaiak. Zaldi hau otoitzearen sarrerako ataria da. Zer hartzen dauan oinabai barriek, misterio eukaristikoan. Zertan sinesten dauan bihotzez. Jaunari eskantzen dutzago gure bizitzak, beste eukaristia bihurtia. Gure bizitzak eukaristia bihurtzeko. Eskaeran, bigarren zationek bihotzez sinisten dauana ondoa galdera dakarko. Ze ondasunetan pentsatu da otoitz egiten dauanean. Bagotxari tokatzen jaku. Guri jagoku otoitzonek pentsatzen dituen ondasunak korpustea. Jangoen berbe asko leialtasuna. Jesukristoren bezalako pertseberantzia. Eta jaunaren maaztian lan egiteko gogoa.
nire bihotz giltzarriak berba egin genizekeen, hanbeste ondasun dago. Horreko bederatzigarren prefazioan. Prefazio horretan espirituaren ekintza eleizamen agertzen da. Prefazio honen ezaugarriko bat da Espiritu Santoana, erabidezakegule bai, domekien bai, mesabotibetan be. Baliogarria da lakota. Prefazio honen jatorrile berez ez dago ipinite aintzineko liburuetan, baina hala eta guztiz ere, prefazioan agertzen direzen esaldian be, agertzen dira baita ere, beronezaren sakramentario. Espirituaren ekintza jainkotik eta horretakoa. Aitari zuzendutako berbak, gutako bakoitzari, komenegarena ematen dutzune. Eta leitzari jainkoaren providentzia berak munduari buruz dagoen gobernua beda. Bere ezaugarri ez zer emon gabe. Eta bere azken jardunen jaunak gure bizitzetan jarraitzen dago. Gure eguneroko ekintzerako baterako jaunaren laguntza eskaten, Espiritu Santoaren laguntza izan ahal izateko. Jainkoaren ekintza guztia jakituriaz beteta dago. Espiritu Santoaren indarrez gauzatzen da. Bendekostetik hasite eta sakramentuen bidez sakontzen duguna. Hau guri tokatzen dago, hau bizitzea. Eta baita be agertzen da domikako baliotasune. Alkarrekin egiteko, baita be jainkoaren eguna ospatzeko. Egun horretan etorri jakun espiritua eta ondira handiagoz bizi ahal izateko. Kristo berpistua jaunagaz bere garaian alkartu inalako azken arrazoia. Bere presentzia beren mezua jasotzera deitzen dutze. Espiritu Santoren bidez berpizkundearen ekintza mundura eroan ahal izan de. Azkenengo toitzonetan agertzen da sakramentuen bidez laguntza eskatzen dugule, gero mundura joateko jangoikoen irudiak izateko. Horrezgatik ospakizunan ez ezik, geure bizitzan be, jangoikoaren maitasuna zabaldu dargo dugule. Eta sakramentuekin bidez egiten dugu hau. Esaldi hau ohikoa da motivazio bi eskaera ematen da dagoena. Jaso iguzu gogoa laguntza eten bakoaz. Guretzako eskatzen dugu zer ospatu barri dugun gorputza eta arimaren jainkoaren erreinuaren iragarpena izaten jarraitzeko. Misterioak ospatzen diran bitartean, eta gure bizitza osoan zehar erredenzioaren frutua jaso ahal izateko. Kristainoen bizitza zuegaz batera, ospakizun bat izan behar du. Eukaristian komunidade jarraipena hasten da. Gure bezi erremtako bikoitzean. Jarraitzen dagoena beti eroan behar dugu jangoikaren ganako ospakizuna hori mundure. Mundure bihartu behar dugu Eukaristia.